Denboralearen ondorioak nona ikusten ziren gaur goizean Donostian. Zubi guztiak itxita egon dira, horrelaxe zegoen kursalekoa, txikituta. Este está reventado entero, el de la estación también y el nuevo también, toda tarima levantada. Zuloaga inguruan ere nabariak ziren kalteak, ura barra sartu da garajetara, bizilagunek ez dute halakorik gogoratzen. Beste dimensioa esate batako, baina bueno, ez dakit olatuak ez, baina olako kalteak ez ditut inoiz ikusi. Eta hainbeste ura barruan, alturan, kantidadean, leku guztieta afektatzea, inoiz ez da izan ere. Abuztuak 31 kalean urak ez du ezer errespetatu, taberna, portal eta dendetara gupidari gabe sartu da. Hasta ahí ha llegado, hasta ahí. Está todo inundado, todo el sótano inundado también, todo 2 metros fácil de altura. Kalteak handiak izan dira porto inguruan ere, horrela gelditu da Nautikoko pasabidea. Nautikoak berak ezin izan dio itsasoaren indarrari eutsi, urak burdinezko ate erraldoia upuskatu du. 6-7 milimetrotako burnizko ate bat doblatu behar dana, eta hori da iaia ezinezkoa. Hau da, lehergailu batekin agian egin ziteken, baina bestera batera ezin. Hondartzetan ere txikizioak barandilaren zatiak nonai, eta Uxer Rotonda diskotekako jabeek gaur goizean aurkitu duten panorama. Hemos tenido ya, no sé si han sido 3 o 4 veces que ya ha roto la discoteca, pero nunca en esta magnitud, jamás. Hondarreta inguruan ere branka jatetxean ura 2. solairura heldu da. Juan Carlos Izagirre alkatea kaltetutako inguruetara hurbildu da egoera gertutik ikusteko. Aurre ikusitakoa baino askozaz okerragoa izan dela aitortu du. Olatuengatik, itsasoengatik olakoik, nik uste urte asko atzea joan beharko deula jakiteko gertatu zara horlako zeozer. Donostiako udalak bulego bat ireki du goizean udaletxean bertan, kalteak jasan dituzten donostiarrei informazioa emateko.